Bai, dena, ez da, dena daukate. Dena. Arratsalde on bioi. Maria eta Xanti, aktore gazteak, baina aktore arrakastatsuak dagoeneko. Hortxegoaz, pixkanaka. Bidea, pixkanaka dihoa. Bidea egiten, ez? Bai, hori da. Abesteak dio ezin, nola zen, Xabier? Ezin jakin noiz datorren udarik onena. Uda eta udaberria, zezuek dagoeneko, Maria, ari zarete kontzertuarekin, goazen 7.0 kontzertuarekin biran, ezta? Bai, oain ja berehala bukatzen ditugu, hori ere esan beharrekoa da. Baina ibilige atzera eta aurrea Euskal Herri osotik, herriz herri. Herriz herri, bai. Kantatzen, dantzatzen, bueno, beti iten duguna, ez, azken finen. Eta zuek nola ikusten duzu zuen burua, Xanti, kantari bezala, abeslari bezala, jendeak aktore bezala ezagutuko zaituztete, baina askok ez dute jakingo. Bai, bueno, ni txikitatik antzerk egin dut. Beraz netzako aktore, esango nuke gehiago naizela aktorea, abeslaria baino, baina, bueno, abestare nire jobia eta nire pasioa, beraz. Bueno, bia batera, ez? Baina kompleto izan behar da, ez? Abestu, antzerkiak egin, paperak ikasi, denetik pixkat egin behar dezu, Bai, nire ustez, de hecho, aktore batek geroz eta eskura gauza gehiago izan, hobeto, ez? Azkenen geroz eta kompleto izan, are hobeto. Kantatzen duen aktore batek izango ditu, are ate gehiago irikita, kantatzen ez duen batek baino, ez? Orduan, bueno, iritsi zait aktore bezala... Ongi kantatzen badu, bai. Xanti, eta argitu ezagun, goazen 7.0 zehazki zer da? Kontzertua da, ezta? Bueno, baren jiran gaudena urtengoa da kontzertua. Lehen urtaren genuen antzerki bira, denboraldiko une oberenekin, eta urten abestiak. Goazen 7.0 kontzertua. Hori da. Lehen urteko abestirik oberenak, eta urtengoa pixka atola remix bat, sartu dena, eta venga. Eta publikoak dena ematen duzi, nik ikusi dut. Bai, eta gurasoak ere, Eta dantzatu ere bai. Bai. Eta ondo pasatu ere bai. Eta zer da, dena kontzertua, dena abestu, edo hitz egin ere egiten duzu etarteka? Egoten da normalen kontzertu bakoitzen aurkezle bat. Dazkagu Asier Burgete edo Lorea Intxausti, orduaz bakoitzean bat. Eta bai egiten dituzte aurkeztu pixka bat abestiak, bromitan bat edo sartzen deuno noiz, eta udan bizitako esperientzia politen bat edo kontatzen deu, eta gero bai kantatzea eta dantzatzea. Bero, hemen ditugu Maria Redondo eta Xanti Gorkostegi, oraindik ez duzula ikusi? Begira, goazen 7.0 kontzertua. Wow! Bai. Iaia, abesteko beharrik ere ez duzu, ez? Maria, publiko guztiari da abesten, ez da? Bai, hori, egia da, kriston berotasuna jasotzen deula. Orain gaina eskertzeko da, ez? Orain gauden egoeran egonda, azkenen nola forodanak murriztu iten dien, mundu guztia musukarekin dago, askoz ere hotzagoa izaten da normalean, ez? Baina guazenekin beti izaten dugu kriston publikoa. Eta beti da, abestitanak dakizkite, dantza ere egiten dute, zuk esan dezun bezala. Eta hori eskertzen dugu pila bat. Eta noskita, gehienetan ere izenak eta guzti dakizkite. Galetzen dituzue izenak eta serian erabiltzen dezuenak gehi zuenak. Bai, eta berrienak, eta horten sartu dien guztia. Eta deneia ere, segurenik galetzen badu. Hori ere, bai. Buruz jakingo dute. Bueno, Maria, zu bagoaz lehiak eta irabazita sartu zinen goazenen, oso gurruti geratzen zaizkizu garaiaiek? Bai, oain, azkenen izan zen oso momentu emotibok bizi izan ditut bagoa zen, eta da azten ez dan zerbait, ez? Baina atzea begira jartzen naiz, tratez, ama, 3 urte pasa die, eta 2 egun pasa izan balira bezala, baina bai. Azkar pasa zaizu dena, ez da? Oso. Zeina Leona? Azkar pasatzen denean, Eta kantari, umetatik hasi zinen kantari, edo nondi atorkizu afizioa? Nahi izatea beti. Nahi izana beti. Gero ja formakuntza hasi pixka bat berandu dago, ez? Pixka bat azkenen beti izan naiz, beti hon naiz ikasketetan ere nahiko sartuta, eta orduan neon pixka bat ikasi edo kantatu, eta azkenen esan hon zeatik ez bik batea. Baina erabaki hori hartu non arte, desente denbora pasazan. Eta zer abesten zenuen txikitan? Nik denetarik, baina beti nera itai gustau izan zaio asko Fito, eta beti jartzen ziten kotxen Fito Fitipaldiz, eta Fiton diskok jan ditut, baina bata besten atzetik, bai.
Beno, pentsa zenbat jauza jan dituen eta txikitatik abesten eta sekulako estiloarekin eta indarrarekin, begira, nola abesten duen Maria Redondo. Hortxe abesten, Xanti, ze bate abesten dituzue kontzertuan? Kontzertuan, guretzako da zumba klase bat bezala. Da bestiak bukatu eta jaurrengo eta gu, dios, arna sartu ezinik, baina ustez, zenbat? 15. 15 bat, bai. Bai, Bat gora eta dantza egin behar da. Claro, azken finean da zuzenekoa da. Beraz, dantzatu eta abestu. Dena jarraian. Eta ez dago playbackik. Ez. Zuzenekoa da. Zuzenekoa. Hori importantea da, Noski bai. Ze gaur egun ohitua gauden bezala, ze espektakulu asko playbackak izaten dira, eta zuena zuzenekoa da. Horrek badauka beste gehigarri bat, ez? Bai. Eta fizikoki nola prestatzen duzu ez, azkenean dantzein erra. Kiroldegira joaten zarete. Korrik aitea. Tokate Zerbait. Denbora askoik ere ez daukagu. Denbora zago. Baina, ara iritsi eta, betzako festa da, ez? Horren agertzen den bezala. Iritsi, dantzain, eta, han egiten dugu. Nahiko kirol. Xanti, zuk bigarren denboraldia duzu dagoeneko goazenen, evoluzio bat ikusi diozu zure buruari? Bai. Lehen urtean ataren zen pixkatxo bat ez triste, ez dakit, ez oso pozik, azken finan ikusen pertsone bat, ez nintzen oso gustora geratu. Baina bigarren urtean Aitziberrekin egiten zuna enararen papera, super eroso sentitu naiz, oso ondo, eta beraz orten bai. Baina gutxenez, gehienan nabaritu detena da hauskatzeko orduan. Zaren gurtan sartzen ditzen, eta igerilek eta pixkanaka. Hala ere gaiztuaren papera izatea ez da erresa, Ze zurea gaiztuan azan? Bai, eta baina ni apuntatu nintzen kastinera pentsatzen Ferrikaren papera ingo nuela, o gutxenez horretan, ez? Zatan ikusen nigor, gaiztoa, tupea, abestaren ikuan. Bai. Beno, batzuei gaiztoarena egitea kosta ere egingo zaie, eta beste batzuei txintzoaren egitea kostako zaie, euskalo. Maria, zer moduzko lankidea da Xanti? Sartzea polita sartzen. Ez, niretzat plazerra izan da beti, Xantirekin lan egitea. Oso erresa da lan egiteko, zentzuduna da. Gaina, lan iten dugu oso ondo, hori esan beharra dago, ze askotan tokatzen die lankide batzuk etortzen diela gogo gabe, baina Xanti ez da horietako bat. Eta zortea izan dut, goazenetik aparte, beste proiektu gutxo batzutan ere elkarrekin indeula lan, eta oso gustora. Ze polita, Xanti. Bai. Nerviotza. Horai zure etxan izango da, kontuz, Bai. Xanti? Maria, zer? Oso gaizki. Bai. Ez. Berarekin guazenen lehenengo gunetik oso ondo. Ez dakit, lehenengo momentutik, ez? Bai, beti ere man izan gara. Zainak kutxidazun sartu eta, ez imaginatu, azkeran antzerki olako produkzio batean nire lehen aldia, ez? Eta ukitza lagun bat, asko erraztu dit. Eta lehenko justu aipatu nion, niretzako ja ez da lagun bat. Niretzako ja da linguzina, arreba ezakit zer den. Baina azkenan ordu asko batera, beraz, niretzako marabila. Gaina nola besten duen da, Hala. Lehen ikusi dugu Maria Zoragarriki abesten, eta orain Xanti zure unea da. Ikus dezagun, Xantik nola abesten duen? Eskuzabala izan nazne, buelte torriko zala pentseurik, zenbat bider fixe unazen eta popatik emostie. Engaineu egin abesarri, horregaitik egin ikesi, ezagun asko dudala inguruen, lagunek lau bakarri. Haze bideoa. Ez da erraza izango horrelako estenak grabazioetan dena ongi ateratzea. Hor lan asko dago atzean. Gainera, justo, abeste grabatu genuen, nik selektibitate aukenun aurten, ez da bukatu eta ustez horrengo gunera. Haritxin nintzen, iaianekin letra dantzaren egonola eta... Eta dena lehenbizikoan, selektibitatea bezala. Bueno, mezuak iristen ari dira eta bi irakurriko izkizuet. Bai? Lehendabizikoak dio, goazen 8.0 izango alda, zer moduzko esperientzia izan da zuentzat goazenen parte hartzea? Galdera bat, labur-labur erantzuteko nahi baduzue. Maria?
Bai, egongo da, 8.0, bai, egongo da. Goazenek, oraingoz aurrera darrai, ez dakik guzen bat urtez, baina bai, aurrera darrai. Urtero bezala, hori berrikuntzekin etoriko da, aktore berriak eta guzti hori, baina bai, egongo da. Azkenean, esperientzia guretzako izan da, lehen aukera, ez, egiteko lan profesionalki, gure hobia zena. Beraz, ezakit, izan da eskola eta kriston esperientzia. Oso, ongi bigarren mezua irakurriko izuet. Kasu hontan, lasai ez dago galderek. Bai, dio, ze gustura elkartu garen familian zuek telebistan ikusten astero. Pizza jan eta gero zuekin dantzatu eta kantatu dugu. Begira, zenbat jende horrela, gure etxean ere horrelako gertatu dira. Bai, hor sortu da alako referentziatxo bat, eta... Lehen hemen medikua izango dugu gurekin, orain Marta Elbirak egingo izue erradiografia. Esan dezu ostiralero, pizza prestatu goxo hori, bai? Eta hauek ikusteko preste gote ginen. Eta ni bezala jende pio bat. Zenik komentatzen parkean eta... Ikusten zaituztenean bereekin zaudela? Argazki bat atera behar dudala beraekin gero, eta hori dana, hombre, eta marrazki bat prestatu maio beraintzak. Bueno, gero. Baina, kalera joan gara. Zuei buruz galdetzeko, guazeni buruz galdetzeko, erradiografia bat egin dugu, medikua izan gabe, kriston lan ona egin de gaur. Ikusi. Taran tan tan taran taran tan tan tan. Taran tararan tararan taran. Eixo. Guazen. Telebista programa bat. Zagutzen dezu guazen. Bai. Uikorra daukat. Hola, bai. Osea, da pixka, gazte jendea edo udalekutan dagoela, eta da pixka, dituzten arazok eta Zait eskolan bat da, edo udalekutako lako zer. Ni gustutzen eta seme-alabak ikusten dabe, eta gure sasoia, lehenengoak bentzat izen ziren gure garaiko kantak eta bersionatu dut, eta bentzat horrek entzutea gure dut gustutzen eta. Bai. Batzutan ikusi izango dut, bai. Eta, ze moduz? Hizkuntza euskaraz etxeetan gustatzena ikustea, eta bai, gustatzena. Zein da pertsonarikola gustokoena? Enara da gustokoen duena. Osa, gainera oso bihotzona duela ikusten dut. Gurera etorri da Maria Redondo, zuri! Hazi ondo. Txiki, Maria dela! Que desgraziaita gitana... Ez, de la hoz no. Maria Redondo. Badakizu ez da? Bai. Mira hemen! Nire lagun baten laguna da. Bai? Bai. Eta ze komentatzen dute berari buruz? Ezer gutxi, ez dakit, bizitza ez dakit. Osea, ez dugu kusatuko. Ezaguna ez, sentitzen ez. Eta bestia da Xanti Korkosturi. Osea, Igor. Bai, Igor. Papera gogor. Bai, baina aktoren gauza ere bai eukiko du. Osea, gaiztoa osai telesaian, baina beti eukitzen dute onak izango dira bizitza errealean. Hori argi, hori seguro baietz. Ongi dago, hori bai. Bai, da? Hau da txikitan. Ai, zengo, no. Azkenean, beraien azaila da, abestu, dantzatu, eta gero antzerki egin behar dezula, osea, paperak ikasi da. Lan asko izaten dute, bai, hande xente. Hori pentsatzen den, eko kompletuak izan behar diala, Hala izango, bai. Zuek parte hartuko zenukete olako telesail batean? Ez dakit, ni lotxan dira dut, nik ez. Dantza agian bai, ni dantza egiten dut, baina telesail batean ez dakit. Hemen gauden artean horrelako batentzako ez. Eba ez. Abestea eta... Justu. Dutxan agian gehiago? Bueno, dutxan pixkat. Txalala, rik. Lase egon, hemendik. Oso ondo. Babita iru. Barkatu, koreografia montatzen. Ui. ¿Qué programa es esto? Viva zuek! Wow! Ze ona! Kastinera aurkeztuko dugu gure burua. Bai? Bueno, bai, demostratu duzu, bai. Bueno, ze divertigarria. Divertigarria, oso divertigarria. Eta orain divertituko gara zuek asteak zarete, baina badaukazue artxibo bat jadanik ikusi izan zaituztegu, zuen irudiak, zuen grabazioak baditugu. Ikus ezagun zer dakarren Jon Garate!
Earki. Bentxe. Bai. Beldurtuta daude, nik esango dizut. Zurekin bildurtu diaik. Zurekin. Ikusi bideoa, Marta. Erotzen nahi, ja? Bueno, gaur nator artxibakin beti bezala, eta 3 bideo ekarri ditut. Eta, bi zeate. Orduan, batentzako bi daude, eta bestatentzako bat. Ezaz bat, noski, ez? Oi. Oie, bagoaz, bestea, non badago materiala ikusteko. Bakazte zegoela ateratzea ez zuen nahi materialik? Hombre, bakastina, oiez. Hori batzutan jartzen du, Bai. Beste dana libre? Nik nahi gotez esan, ze badakitu estela esaten badet, hurrengo baten buelta eta pasta. Bueno, ez da esan. Hasingo geha, lehen da bizi urteak ez zautuko ditugu. Venga, sartu. Bueno, berria dira. 2018 eta 2019. Berria dira. Bai. Esan dezu? Maria ja lasaitu da. Bai, zu txikitan agertu zinean? Nun baiten? 5 urteekin edo nun baiten atera zeate? Ez. Ez, bale. Lasaitu intzat, eta urteak ikusita lasaitu intzat. Ez, baina gero pentsu bet esan dut, klaro, ez, 2018 hasi nintzen. Ez zenuten 2002ko irudirik espero? Ez. Bale. Bueno, hasiko gea 2018kokin, eta Maria zuretzako da. Xantik esan dit, ez jartzeko castingik, bueno, ez dizut jarriko, bale? Bueno, zuri, bai. Arki. Bueno, hoxe, Road to Bagoaz izena zuen programak, eta horre ikusiko dugu Maria nola aurkeztu zen castingera 3. aldiz, eta 3. aldiz hartu zuten, eta gaina Maialen eta Xabier zuire gustatuko zaizu ez bertso modura intzun castinga. Ara, behira. Gaurkoan bertsoa dakartzuet, originala dala uste dut, oaingon hartzen ezpan nauzue, 4. aldiz saiau beharko dut, bertsoa sartu dizuetan da hemen, uste baino gehiago naiz trebe, Legazpiarron talentua, probatzeko iritsi da ordua. Bai. Leon Urduri, enintzen orkestu behar, de hecho, aitak gero animo ziten da. Ja, esan hon, 2 aldiz ez esan diate, 3. bat ez jaso nahi. Baina, azkenean... originala bertsoa eta... Bertso batekin egozen engainatzen da. Oso ondo. Etorkizunak da. Bueno, urrengo bideoa oin bai, Xanti zuretzako da, eta izan EITB jaia. EITBko jaian izan zinaten. Elkarrezketa? Bai. Uala, dios! Elkarrezketa egin zizuen, lehenengo atala eman zuten nervioso zendetela Urduri, zurre personaja Igor. Igor nolako da, aurkezten egon zinean. Zoze, tupia nahi patu zenun. Igorrei tupia ikuitxak eta asko molestatzea. Ez dakit Igor edo Xanti, ez dakit fikzio, ez dakit... Bioi. Bai, biai, igual. Baina ikusi. Jo, oso ondo, oso pozik ja, lehenengo kapituloa ikusteko. Oso urduri ere, oso urduri. Bai. Bani pertsonaia da beti bere tupean dago pentsatzen, bere itxura eta bere itxura, hori da tupea. Ikutzera joan naiz, baina konturatu naiz, bai. Eta hori, eta... Hori da bere ahulesia, ez da? Bai, bere tupea ikutzen mazu bila gaizki. Eta ero pixkat maltzurra, baina ikusiko dugu nola dan. Beraz zure tupea da Gokuren buztana bezala, ezta? Bai, berdin. Esatezun bere, Igorren tupea esatezun, baina zu ere etzen nion utzik uitzen, Ja, egin zei bai, goratzea. Ez olako xea da, benetan. Xantiri ere etzaio bate gustatzen. Ez beti hola egon ez, baina ikutzea jun da mate izu, ondo manda. Personaja nahitzakia, baina beha ala da. Bai. Bueno, bakoitza bere gauza ditu. Hori da. Eta ere bukatzeko 3. Maria berriro zurekin bueltatuko naiz. Ze zuk bagoaz irabazi zenun, eta gero goazenen sartu zinean, ikusiko dugu bagoazeko finaleko momentu bat, eta nola zure ingurukoek, eta nola animatu zintuzten, eta zu unkiture pixkaten zina, eta hori gogoratuko dugu. Behira. Oin bakarri finala gartzen zaizu, así que, zorte hon! Zuzara gure irazlea! Leo gara borobila! Bakizu oso arro garela zutaz, eta gertatzen dela, guretzako irabazlea zehala. Musu bat!
Itzein inbarretu, Albazu. Ai, ez Andonina ikusita gero, esan dut, igual nik baita badauket, baina nola espero zan, egotea launak, Romako launa baita, Sevillan zeon launa baita, musika taldea, antzerki talde hori bai nola espero. Ba, eskerrik asko, eske... Txalo bera. Ederra, unkitu eta. Oinik ere, bai? Berriz unkitu Ni hola perna, ez dikiten dut nehar dana hasi denbora guztien. Bueno, baina oso momentu politxa ekarri ezkiguzunak. Jon Garate, ez da posible bederatzek eta laurden egunero? Bai, egunero gaur ere bai, behatzik eta laurdenetan, gaur beti bezala, baina gaur sorpresei buruzko atala. Gaur sorpresa asko, behatzik eta laurdenetan. Sorpresa izango da gaurkoa. Eskerrik asko, Jon Ez Garate. Eta izue orain, abestu egingo diguzu, ez da? Abestu eta dantza pixka bat ere bai, ez da? Saiako bea. Aurretik, zer abestuko diguzu edo zeri buruz izango da gaurko? Bueno, aukeratu dugu Kutxidazu Bidea Isabel musikaleko baserrian abestia. Eta, bueno, abesturi da musikal hasierako abesti bat, non ikusten den Juan Martín nire pertsonaia oso tontoa den, baserri munduan, eta Isabel, badaka bere ez, abilezia ere Juan Martinen atzetu joateko. Baize, Maria, zuek Kutxidazu Bidea Isabel musikalean ere bazabiltzate? Bai hori da, elkarrekin, eta gustora, orain oso ondo juntzaigu, bagabiltza, oraindik ere, eta espero luzeako izatea. Urrengoa noiz, bazabiltzate, urrengo emanaldia... Oain gabiltza pixat geldi. Orain hitz egingo dugu horretaz, beraz, hartu zuen oholtzatxoa, gaur kalekantoia deitu berko diogu Maialen. Gaur hori izan da Euskal Herriko kalekantoia, segi, zuek zuen oholtza alasai. Izan da kaleko artisten kalekantoia, orain goazen 7.0 eta Kutxidazu Bidea Isabeleko musikaleko artistak, Xanti Korkostegi eta Maria Redondo zuzenean, biba zuek! Baserrian familian bizi gara. Familia importantea bai bai. Beio ardia untak ta txakurra. Bai familia undia eta eulizio bat. Baserrian zenbat ikasgai. Baratzeko lana, hanberen zaintza. Baserrian beti dago lana, denon artean. Gustura egiten duguna. Zelai honetan garomenta eta belarmeta. Eta katxarro hau? Ibai katxarroa, usta makina du. Ongarritu erein eta usta bildu. Euskalo zer diozun baina Mutil berdin du. xalaua. Baserrian zenbat ikasgai. Baratzeko lana, hanberen zaintza. Baserrian beti dago lana, denon artean. Ereintza bezain handia. Ereintza bezain handia. Izango da fruitua. Izango da fruitua. Aluzu dena. Burua ez ezik graziosua bera. Zoragarri! Maria Redondo eta Xanti Korkostegi zatozte berriz ere zuen lekura, benetan zoragarri ikusteko gogoa ematen du, Bai. Eta ez da erraza izango dantza egin eta kantatu biak batera egitea. Ez da erraza. Jarrai dezagun musikalarekin, jarrai dezagun Kutxidazu Bidea Isabel musikalarekin, izan zuen liburua, izan zuen antzerkia, pelikula, Maria, zer da zuentzat musikalean parte hartzea? Hombre, lehenengo gauza izan zen, nik uste proposatu zigutenean nahi behintzat ikaragarrizko presioa, ez? Ze, bueno, izan da nik uste Euskaldun guztiok bizi izan dugun zerbait, bakoitzak bere generazioan, ez? Eta bere moduan, eta hasieran zen, mundu guztiak ezagutzen du hau, gure inguruan, eta ea nola defendatzen dugun. Baina, bueno, zetorren pixka bat gure esparrura baita, ez? Musikala bat batean. Kutxidazu Bidea Isabel, baina ikusi etzan esparru batean, eta gaina gurea.
Orduan, saiatu da defendatzen, izan dugun bezala. Gainera Mariak proiektuaren berri bazekan urte balenago. Claro. Ez, goratzen naiz, ezagutu ginean, komentatu zianez, musikalaren eta nik esan, behar baduzu txakur bat, o zuaitza, nahi duzutena, deitu. Ni joango naiz. Eta justo urte bat pasat esan zidaten, eta... Eta azkenean txakurra ez protagonista edo protagonistetako bat, zara zu? Bai, kriston aukera. Esan zidatenean, batean jarri zitzaidan, hola, hilea, Azkenean, hori, estrenatu genuen Arrigantzokian, Arrigantzokian Bilbon, eta beraz kriston aukera izan zen, ez? Eta bira osoa, Ainhoa Hierbe... Bai, hemen izan ziren, hori da. aurkeztu ziguten musikala. Bai, eta guerean izan ginen, ez da? Han izan ginen, zuzenean. Estrenaldian, egia da. Izan ginen. Egia da, bai, hantxe izan ginen. Zuzenean zatitxo bat, lagintxo bat ikusi genuen. Maria, zer dakar berria musikalak? Besteetan, beste bertsioetan ikusi ez dugunetik? Hombre, nik gainen duko nuke hori ez, musikala dala. Kontatzen dugu, gauza da, historia kontatzen dugu antzerkiaren bitartez, baina historiaren zati asko ere kontatzen ditugu musikaren bitartez. Gure ahotsen bitartez, gero dauzkagu baita demode kuartet diela makina batzuk ahotsarekin egiten guztia, eta hori, dantzatzen eta aldeguna kontatzea. Eta oraindik ikusi ez baduzue, hementxe Kutsidazu bidea Isabel musikala. Ara. Euskaldun zar bat bezala sentitzera, etorri naiz alkizara. Nik, Juan Martín naiz. Sí, Juan Martín naiz. Oh, ze kasualitatea. Ni Isabel naiz. Ongi etorri baserrira. Honek, motx-motxarez denen. Ez dute zen ulertzen. Que los aranguren hablan más errao. Ete joan da. Ez. Aranguren tarraka Egunon, zuen irakasle izango naiz. Azidan pixkat urduri jartzen eitzen txortan jartzean. Txortan jartzean. Txortan jarri. Krema emango jazu bizkarren. Juan Martín horrez, bizkarren. Ez bakizu, estarria bizkarra, estarria. Tonto, baino zapla. Bai, ongi pasatzen duzu ez, da? Superrondo. Eta betaurrekoa zergatik, Xanti? Bueno, gauza da... Zuzan edezu betaurrekoa jantzita? Lentila ditut, orain txortan, beraz, alko nituzke jarri. Gauza hori, antzerkian zehar, ikusten da Juan Martín, garaiko Juan Martín, eta gero urte batzuk pasa ostean. Beraz, monologak iterakoan kentzen ditu betaurrekoak, eta denan Juan Martín, baserrira joan zenean, betaurrekoak. Tira, eskerrik asko bikote hemen izateagatik, gogoratuko dugu Kutsidazu bidea Isabel musikala udaren ostean izango dela bueltan, herri Maria, bai ezta? Hori da. Horrelaxe, eta orain goazen 7.0 kontzertuarekin. Hori da. Bai? Zema gauza. Bai, asko denak apuntatzeko.